Pansexuala, baina hori esalduk bisexuala, baina zeratik bihitz gauza berbererako, ez diatu lertzen motel. Ongiet horri queer nausun euretzogora. Gaur, bisexualitatearen eta pansexualitatearen arteko desberdintasuna azaltzen saiatuko naiz. Baina hori egin baino lehen, azaldu barra dago pansexualitatea eta bisexualitatea biak sexu joerak direla. Hau da, nor gura dugun. Desberdintasuna, oso arraza. Bisexualak gura du genero bat baino gehiago. 2, 3, eta pansexualak gura ditu pertsonak generoa kontuan izan gabe. Hori da desberdintasuna bakarrik, hori bai, garrantzitsua. Pansexualitza oraintzu heldu zaigun arren, horrek ez du esan nahi, hitz heldu baino lehen ez zegoenik pansexualik munduan. Bazegoen, gertatzen dana ez zegoelaitik, hori da bakarrik. Gauza bera gertatu zen homosexualitzarekin. Homosexualitza 1889an kaleratu zen lehenengo aldiz. Baina horrek ez du esan nahi, urte hori baino lehen ez zegoenik homosexualik. Bazegoen, hori da guztia, mila esker.